antzerki bat egitera etorri gara. Antzerkia musika deitzen da. Espero dugu zuen gustukoa izatea. Eta gero, notak jartzen dira, itundu errepikatzera. Musika ikasten ari gara, musika guztiok batera. Musika ikasten ari gara, musika guztiok batera. Marretan, misozirrepa, tarjetan, paradomi. Musika ikasten ari gara, musika guztiok batera. Musika ikasten ari gara, musika guztiok batera. Eta zuria,